Kaixo guztioi, hemengaz Gaztelupeko Arizmendi ikastolako DBH-lauko ikasleak eta ingo duguna da Gabonetako zozketa. Ja. Lehen zenbakia hilario jatetxean bi pertsonendako afari bazkari bat. Lehen zifra. 1. Bigarrena. 1. Hirugarrena. 9. Laugarrena. 3. Miribar jatetxea. Lehen zifra. 2. Bigarren zifra. 4. Hirugarrena. 7. Laugarrena. 0. 19 jatetxea. Lehen zifra. 1. Bigarren zifra. 4. Hirugarrena. 3. Laugarrena. 8. Hauek dira zenbaki zarituak. Eskerrik